batez ere eragin handiena da hemendik kamioiak pasatuko direzela eskolatik 8 minuturo estimatzen da minimo izango direzela 80 kamioi eta horrek eragingo dau segurtasun aldetik umeak lehen hau herri lasaia eta txikia da eta lehen umeak eskolara bakarrik etortzen ziren edade batekin eta orain hori ezinezkoa izango da edo oso zaila edo arriskutsua izango da hori horrela izatea eta hori kalitate aldetik galduko dugu gure herriaren zuntza edo. IGeko Kabilduko Guraso Elkarteak eta plataformak batu egingo gara eta lanean jarriko gara hau gauza hauek hobetzeko edo aldatzeko eta beste alternatibak edo eskaintzeko, aldatzeko bidea, hemendik hainbeste kamioi ez pasatzeko edo eta pixka bat presio egiteko esanez hau eskola bat dela eta behar dugula kondizio edo hobeagoak gure umeentzako, azkenean 4 urte estimatzen da izango direzela obrak, baina beti badakigu gauza hauek luzatzen direla.